ikuslarien aurkezpen oso interesgarriak, eta orain saiatuko gea mahai ingurutxo bat egiten, atera diren gaiei buruz hitz egiteko, baita, harago, pixkat euskalgintzaz, gogoeta egiteko, hemen euskera eta euskalgintza asko interesatzen zaigun jendea batu garela aprobetxatuz, pixkatea denon artean buruari buelta batzuk ematen dizkiogun, segitzeko, garatzen, diskursoak, praktikak, ideiak, eta bar. Ni prestatu dut gai ordentxo bat, baina igual lehenago bakoitzari ingo dizkizuet pare bat galdera, zuen hitzaldiak entzuten neon bitartean apuntatu ditudan ideiak edo pixkat sakontzeko eskaerak, eta orden ondan jugo naiz, gaizkiritzen ez bazaizue. Eta orduan, miren, zure hitzaldian, momentu baten esplikatu duzu ezberdintasun egiten zenun hiztun berri eta euskaldun, ezberdinak zirela kontzeptuak, hiztun berri, euskaldun berri, horrez bereiztuna izan duzu, eta gero esan duzu, azken finean, legitimidadea prozesu bat dela, edo hizkuntza bat hitz egiteakoan legitimidade kontuak ere badaudela, eta iruditu zait esaten zenula hiztun berriak edo legitimatu behar ditugula, eta aldi berean sortu zait niri galdera, hiztun berriak legitimatu behar ditugu, aldi berean ere, igual garbi esaten hasi behar dugu, euskaldun zar edo hiztun zar, baino sekula hitz egiten ez dutenak, ere deslegitimatu behar ditugu, nola ikusten duzu legitimidadearen kontua pixkat sakondu dezakezu? Mesedez? Bueno, aztu zait esatea, ingo degula saio bat eta mailara ingo dela galderak eta egiteko tartea, bale? Eta ordu bat erditan amaituko degula. Bueno, lehenengo parteari buruz, hiztun berri zergatik erabiltzen deten eta ez euskaldun berri, alde batetik da, ikerketa hiztun berrien inguruko ikerketetan, bestelako hizkuntzetan ere zabaldu den kontzeptu bat delako, new speaker, neofalante, nous parlants, eta horrekiko paralelismoz, ikerketa komunitate horrekin bat egiten duelako alde batetik. Eta bestetik, euskaldun berri hitzak, dauzkalako kaleko hainbat konotazio, saiatzen izena hortik distantziatzen, ez? Behar bada beste hizkuntza batzuetan diferentzia oso nabarmena da terminoen artean, euskeran justu hiztun berri eta euskaldun berri ez direin desberdinak, ez da bakarrik rimatzen dutela, eta poto da, baina aldi berean bai markatzen du nolabait, horrekiko distantzia bat. Horrek ez du esan nahi euskaldun berri erabili ezin denik, edo norberak autodefinitu dezakenik norbere buru euskaldun berri bezala, baina, diferentzia hori markatzea importantea iruditzen zait. Eta gainera, pixkat native horrekiko diferentzian eraiki da, ez, Europan. Native speaker horrekiko diferentzian. Eta bestetik, legitimitatea batzuk ahaldundu, besteak desboteretu, pixkat generoarekin lotutako terminologia bat izan liteke. Nik ez dut uste, hiztun zaharrak desboteretu behar ditugunik berez, ze, klaro, hizkuntza nagusiaren aurrean baldin bagaude, denoi komeni zaigu zentzu hortan ahaldunduta egotea, baina bai iruditzen zait, kategoria bezala, hiztun zaharra daukagun konotazio horiekin, ulertzen dugula hiztun zaharra erabiltzen duen, kompetentea den, eta zera, ez, hiztun ideal horrekin lotzen dugula. Hiztun ideal hori bai deseraikiko nukela. Igual ez desboteretu, baina bai hiztun zaharrari ez hainbeste lotu, hainbeste ezaugarri, eta hiztun berriari ez hainbeste ezaugarri lotu ezik, eta gehiago fijatu hiztunen ibilbidetan. Zenba bizitza daude bizitza bakar batean, denok pasaitugu, suposatzen dut emango den guztiok, pasaitugula fase desberdinak, behar bada hiztuna definitzea gehiago, ibilbide baten baitan, eta sinkronian dauzkan hizkuntzekiko harremanean, eta harremanak ze hizkuntzetan dauzkan, eta pixkat hortik ikusten dut, ez deslegitimatzea batzuk, baina bai ez ematea batzuei de facto, eta bestei eskatzea, hori. Eta horretz gain, beste puntu bat hartu detena, ari zinanean hizkuntza ideologiak azaltzen, aipatu duzu azken finean botere harremanetaz hitz egiten ari gehala, eta autentikotasunaren karikatura hori egin dezuna, ni gelitu naiz, hau bete hortz gelitu naiz, entzuten indoan, eta oso
reala iruditu zait, oso entzuten diren kontuak, ez? Eta euskalkien arteko, euskalkiak, euskera batuen arteko debateak, sare sozialetan egon diren, agor islatzen nituen hitzaiten nahi zinean bitartean, eta batean iruditu zait, ni zuaitzetik erori naiz, batean, zuri entzuten, ez? Eta esan dezunean, autentikotasunarena zeini eta hizkuntza gutxituei aplikatzen zaie, ez? Eta esan dut, wow, ze trampa bikaina, ez? Igual jarri diguten edo jarri dugun edo eta gero amaitu ez du esaten kale itxua. Kale itxu bat da hau. Aipatu dezakezu pixkat autentikotasunarena indezun karikatura nun ikusi dezun azken aldian edo detektatu dituzun horrelako eztabaidetan edo nun ikusi dezun indartsu dabilen diskurso hau edo nun hasi behar gera gu hemen gaudenok esaten, ostra, hau da Mirenek aipatzen zuna edo nun printz batzuk edo ideia batzuk. Bai, adibidez, ikusten dut bi ardatzetan gehien bat, eta hirugarren bat igual, lehenengoa da dialekto batua eztabaidetan, ikusi besterik ez dago Twitterren, realeko jokalari batek ondarrutarrez hitz egiten du eta sua pizten da. Eta horren inguruko eztabaidak argudioak direnak direla ere, lehen aipatutako 19. mendeko ideologiatara jotzen bali badugu, garbi ikusten da debatea hor kokatzen dela, bestea beste. Hori alde batetik. Eta bestetik, nola hitz egiten dugun Euskaldun eta zari garenean, ze idea daukagun atzean. Eta Euskaldun berriak inkluitu behar dugula esaten dugunean, zein da sujeto hegemonikoa, ez? Hor ere, hiztun berri eta hiztun zaharren artean etengabe eskapatzen zaizkigu gauzak. Adibidez, Euskaldunak oso jatorra dira eta Euskaldun berriak ere bai, esan nahi dut. Ez dute esaldi hori ez da inoiz esan, baina, oraintxe esan dut, baina horrelako diskurtsoetan Euskaldunei buruz hitz egiten dugunean oroar, ze Euskaldunei buruz ari garen begiratzen badugu askotan hiztun zaharretaz soilik ari gara. Orduan horrere uste dut badagola. Eta autentikotasunaren balioa trasladatu iriteke inkluso kulturara ere adibidez. Bertsolaritzaren kasuan adibidez oso garbi dago, dauden bezala hizkuntza nagusiak, arrazionaltasunean eta unibertsaltasunean oinarrituak, eta hizkuntza txikiak, partikularrak, autentikoak, kultur munduan ere adibidez literatura ikusten da lotuta dagoela unibertsaltasunarekin, arrazioarekin, eta diskurtso horiekin, eta adibidez, bertsolaritzari buruz pentsatzeko modu batzuk badaude eskatzen zaienak, autentikotasuna, berezkotasuna, eta hori ere da baita ere, kultura, hizkuntza gutxitu baten, kultura gutxitu bateko esentzia den kultur espresio bezala jotzen delako, ez? Orduan, dialekto euskera batua, hiztun berri hiztun zahar, eta gero trasladatu liteke bestelako espazio batzuta da. Sondo. Kike? Zure hitzaldian ere jarri diguzu marko bikaina, ikusteko azken urteetan egin dan ibilbidea, eta ze testu ingurutan, eta ze ideiak egon dien tartean nik, momentu baten aipatu duzu, 2011an, egin zuela gogoeta estrategikoa topaguneak, ez? Eta deitu ditarreta momentu baten esaten zuen, ez? Gure egitek, gauza askoren artean noski, ez? Gure egiteko euskal hiztunen komunitate osasuntsu iraunkorra indartzea eta elikatzea da. Gune hegemonikoak sortzea, ez? Deitu dit gune hegemonikoaken kontzeptu horrek, ez? Eta nien izun galdetu horri buruz, pixkat zuri ze ideiago etortzen zaizkizun gune hegemoniko ez ari garenean, eta aldi berean torri zait, lankide batekin eukinuen konversazio bat bera bizi da herri txiki batean, ez? Nun herriko kina euskalduna da, harakina euskalduna da, umeak plazan euskeraz funtzionatzen dute, udaletxearekin harremana euskeraz da, eta beraz, de facto, euskeraz funtzionatzen duen herri bat, ez? Eta berak esatezian, berak sentitzen zula, bera herri euskaldun baten bizi zala, ez? Alegia, arigune erraldoi bat, edo gune hegemoniko bat, eta sentitzen zala euskal komunidadearen aldetik, batetik, etzala balorean jartzen, herri hoietan zegoen hori, etzala inundik arautzen, edo zeren nahikoa zala okina, beste okin bat jartzea, beste erakin bat zakiz, eta batean plazan erderaz hitz egiten dazkazula umeak, ez? Eta pixkat gune hegemonikoei buruz, usten dizut, hola, pixkat zabali, garkatu. Bai, saiatu naiz, eta zeneretzat ere ariketa polita izan da, hau prestatzea ikusteko
ze ondare diskursiboa daukagun. Askotan ez dugu, askotan gauza hauek egiten dira, idazten dira, txostenetan gelditzen dira, hortik ideia batzuk izan dute garapen oso luze eta oso sakona, beste batzuk gelditu dira egin ezin, baina, bueno, nik uste badagoela iturri bat oso sugerentea izan daitekena, ez? Eta iruditu zait, Oinarriparretako 12 ardatz horiek ardatz indartsuak direla. Horietako bat, gune hegemonikoena, nik lotu genezake arnasgune kontzeptuarekin, arnasgune geografiko, arnasgune funtzional. Nik uste horrek joku asko eman digula, eta horrek markatu duela ere norabide bat, ez? Gure lehendik segurazki intuizioz egiten ziren gauza batzu, eman die kobertura diskursibo bat. Eta ia de diskurso aldetik ari garen ez, diskurso indartsua dela eta nola baita esateko, askotan kontzeptuak nola adierazten dien edo nola esplikatzen dien lehen esaten genuena, ez? Erakarmen indar gehiago izan dezakete edo sortu dezakete pixat defentsiba gehiago, ez? Gaina kontzeptuak ez dauka bere historia, bere bilbidea, ez? Arnasgune bat esplikatzen danean, eta ariketa hori tokatu zaiteitea oso jende diferentearekin, baita erderaz ere, eta ez da erreza esplikatzea arnasguna eta erdera, euskeraren gandik urrun xamar euskaltzalez dan jende batek, esan dezake, claro, es que si una lengua tiene que desarrollar, necesita espacios, eta hori horrela esan, necesitamos espacios monolingües, oso diferentea da. Esate baterako, eta da kontzeptu berbera da, espazio monolingüe jende askorengan sortzen duen defensa mekanismo hori, arnasgune gaina, no, estos son espacios oxigenados para el euskera, y eso que está pena, pues son porque una lengua para desarrollar, qué interesante. Askotan, diskursoak lantzerakoan ere, kontzeptuak nola, norekin, horregatik modulazioare askotan importantea, ez? Horregatik, eta hori ez dut esan, baina oso importantea guk etxe barrura begira, gure analiziak eta oso gordin eta oso egin behar ditugu, baina gero hori transmititzerakoan, egia transmititu behar dugu, errealitatea, baina jakin behar dugu ere nola komunikatu. Hori batetik, eta iruditzen zait gune hegemonikoena da, daukagun, heldulekorik indartsuenetako bat. Gaur egun horri jarri diogu beste izen bat, eta da, arigunea da. Eta ariguneetan, nik uste, sozializatzen ari garela oso modu masiboan, eta oso modu suabean esango nuke, baina oso argian, hizkuntzaren ezagutzaren universalizazioaren beharra eta indarra. Ze ariguneak osatzeko zer behar du? Bueno, denek gutxienez ulertu behar dute. Eta jontxo, klaro, izkeitzen bada, denek gutxienez ulertu behar dute. Eta hori erdaldun, claro, es que si van a hablar, claro, por lo menos hay que entender, claro. Claro, pues si está tan claro, hay que aprender. Bueno, orduan, esan dizut, kontutan hartu behar dugula ere, guk egin dugun viajia, eta batzuk ja, en fin, gazte, hemen daude ez hain gazteak, eta gero godegu biok. Bien. Orduan, bueno, viaje honetan, diskurso aldetik, ze viaje egin dugun, baina herritarrak eta oso urruti dauzkaula, ez? Eta orduan, esate baterako gure hegemonikoak, arnasguneak, euskalgintzaitea oso barneratuak dituen kontzeptu hauek, iruditzen zait momentua dela ere, zabaltzen joateko. Horretarako arigune kontzeptua iruditzen zait interesantea. Eta garbi daukaguna da, gure hegemonikoak ezinbestekoak ditugula hizkuntzaren bizi berritzerako. Are gehiago, gure hegemonikoiek zenbat eta lehenago, horregatik lehen azaldutako diapositiba horretan, eskolaren babes guneak, gune hegemonikoak izan behar dute, ezinbestean. Eta momentu honetan, sor daitezke asko. Hortik, bueno, ez dakit, erantzun dudan, Bigarren galdera ere harira dator. Justo momentu baten bota dezuela esaldi baten, eta hori galdetu nahi diot. Momentu baten esan dezu ariguneen atzean dagoen gogoetetako bat dela, justo entxe aipatzen naizean, euskera ez ulertzea,
bueno, oztopotxo bat dela, edo tak nolabait ja hori lerroaltean Bai. bidaltzea, eta ez nizuen entzuna, edo ez nuen entzuna, eta pixkat sakondu dezakezu Bai, nik uste, hori ideiatxo hori. subliminalki, zera, lehenengo urtea da arigune kontzeptua, eta bueno, nik uste arigune kontzeptuak oraindik ere garapen handia izan dezakela, eta oso paralelo handi joan da arnaz gune eta gune hegemonikoen kontzeptuekin, ez? Baina ariguneak osatzeko zabaldu dan baldintza hori da. Zer, bueno, ariguneak osatzeko denek ulertu egin behar dute. Eta horrek sortu ditu eztabaida asko. Neri iritziz, eske gure, saskibaloi taldean, eske 12 gara, beti euskera zein dugu, baina guain etorri dia bi, eta ez dakite, eta hor eske bi horiek, bueno, lasai, ikasiko dute, zuekin, baina, baina, eske egun nahiko genuke, bai, baina bera, hau ez da nahi edo ez nahi, ez da borondate kontu bat, hau da, hau zientzia da. Denek eroso egiteko, denek ulertu behar dute. Bestela, hasi behar dugu beste kontu batzuekin, hasi behar dugu xuxurlariak, badaude teknikak, eta gian, baina hori ja zabaltzen da. Eta idea hori zabaldu da. Zabaldu da beste idea bat izan da, lasai, aurten ez baldin bada, honek badu txertoa, egoera honek badu txertoa. Ikasi, erabili, eta mende 2 urtetara sortu baldintzak, gutxienez ulermenarekin. Daia gara, zabaltzen, jontxo, ariguneak osatzeko, ulermen universala behar da. Ez dugu, esaldi horiekin esan, baina zabaldu da hori. Orduan, iruditzen zaitor, eta ez jakitea oztopo da. De repente, 8 lagun gara, eta batek ez daki. Arigunea sortuko genuke, Eta, hor bada, uste, prozesu honek sortu du oso presio, zango nuke, izkutu bat, agerian esplizitatu ez dana, nola baita esateko, baina implizituki sentitu dana, eta sentitu da, sentitzen nahi da. Ze hori ere iristen dira, ez? Jontxo, eske hau ez sortu nahi dute, baina bat dago, bi daude, aigia hitzeiten, aber animatzen dian, hor da honak ere esaten du, jontxo, pues, ni naiz. Eta orduan, bueno, ni uste hor dagoela potentzialidade bat oso handia, bulla handirik gabe, baina de repente bai joa. Eta orduan, eta gainera oso sentitzen dana. Eta orduan, bueno, ni uste hori modu gero palanka hori ondo erabiltzen balin bada, palanka horrek indarra handia izan dezakela, ez? Jode, ados. Gero, sakonduko dugu pixkat, Euskaraldian, eukiko dugu aukera hitzaiteko. Jone Miren, niri oso potentea iruditu zaite bai, indezun aurkezpena, eta gordinena, hasierako esaldia esan dezuna. Egin ikusten degula gizartearen isla eta gaina askotan ez zaigula gustatzen, eta iruditu zait, marko ona. Eta momentu baten gero, hasizea hitzaiten nerabezaroan, ez? Gazte askok euskara lotzen duela familiarekin eta eskolarekin. Eta justo nerabezaroa ez dela momentu izarra, familia eta eskola referente bezala hartzeko, ez? Eta gero esan dezu momentu baten, zer egin daiteke eragiteko hor, eta badaude gazte kultura batzuk altxorrak direnak, eta baina sakondu dezakezu pixkat ideia hortan? Bai, pixka bat azkenengo ikerketetan ikusten ari garena da hori, ez? Momentu horretan, nerabezaroan, batez ere nerabeekin egin dugu lan, nerabeak edo gazteak, baina nahiko gazteak, ez? Eta orduan, klaro, beraientzat bizitzan momentu horretan oso garrantzitsua izan daiteke beraien kirol taldea. Bizipen atletikan, identitate atletikan, bai, edo musika taldea. Edo, bueno, kasu batzuetan kuadrilla dago erdigunean, ez? Baina, bueno, gu saiatu ere ikusten beste esparru batzuk. Edo lokala, daukate lonja bat, lokal bat, herri batzuetan badakizu oso zabalduta dagoen. Eta, gu jarri dugu pixka hor fokoa, ez? Guretzako
Hoe direlako euren familiak, gainera beraiek horrela esaten dute. Ez, kirol taldea, zuentzako zer da kirol taldea edo bueno, familia moduko bat. Lonjarekin berdina, familia moduko bat. Orduan, iruditzen zaigu, praktika komunitate horiek gu izendatzen ditugu horrela, ez? Oso lur interesgarria dela gauzak egiteko beraiekin. Denbora behar da, pazientzia behar da, baliabidea behar dira, ez? Guk egin ditugu esperimentu batzuk, eta ikusi dugu benetan oso gune eta unek aproposat direla, bueno, gauza askotarako. Muda planteatzeko, agian gertatuko da, agian ez da gertatuko, baina, bueno, planteatzerekin batera hausnarketak egiteko, gogoetak egiteko, bakoitza berea botatzeko, zen hori ere gazten artean askotan ikusi dugu, ez? Hizkuntzarekin lotutako gaiak ez dira hitz egiten kuadriletan. Orduan gehiago da, ni badakit horrekin hitz egin behar da gazteleraz, honek agian onartuko du ni euskeraz egiten bade, orduan asko funtzionatzen dute horrela, gutxi hitz egiten da. Orduan bakoitza tragatzen du berea, badaki kokatzen, badaki nola jokatu, eta orduan batzutan behar dira ere halako espazio une hitz egiteko, gauzak adosteko, negoziatzeko, bai. Orduan, hori batetik. Gero, topatu ditugu guneak, komilazkoren artean naturalki ari direnak euskeraz funtzionatzen, ez? Eta hori ere oso interesgarria aztertzea zergatik gertatzen da hori, ez? Zen, bueno, adibidez bertsolaritzaren kasua horrek ez du balio, ez? Baina, bueno, musika taldeak edo, bai, halako, edo izan daiteke gehiago edo gaztetxe edo, bueno, halako, bueno, zeren inguruan, ez? Halako guneak zeinetan, hala nola, enkajatu dira piezak, adostasunak edo negoziazioak gertatu dira, eta horiek oso interesgarria dira, ez? Aztertzeko, esan edet, ez? Orduan, bueno, nik uste dute pizka bate, bueno, igual nire gustatzen zaizkit beti gauza txikiak, ez? Eta hor manejatzen naiz hobeto, sinisten dut asko, halako esperientzia txikietan, eta hor jarri arreta, ikasi, eta ikusi ere nola, bueno, gauza batzuk eraman daitezke beste toki batzuetara, ez? Ados. Eta bigarren galdera, amaieraldea, zure hitzaldiaren amaieraldean, jarri duzu fitxa azkar praktikan, mantxo teoriaren berrikuspenean, hori ideia zen. Aipatu duzu, gazteei buruz ari garenean gehiago direla hiztun berriak, natiboak baino, eta asmatu behar degula hauek erdigunean jartzen hiztun berriak. Eta printz batzuk ematerik bai, edo hiztun berriak erdigunean jarriko dituen diskurso batek esan nahi du erdigunetik kentzea hiztun zaharrak direnak, edo kontrajarria da, edo asmatu behar dena da txertatzen, edo nola ikusten duzu? Bai, bueno, ez dakatu oso argi nola, dakatu oso argi egin behar dela, ez dakatu oso argi nola, momentuz. Ez dut uste dela kendu bat eta bestea jarri, normalean gauzak ez dira horrela funtzionatzen. Horregatik ere azpimarratu den momentu batean okerez baldin banago, hiztun berriak erdigunean jarriko duen diskurso bat ere behar dugu. Segurazki ez du zertan izan behar bakarra. Baina nire ustez, inspirazioan nolabait hortikan etorri beharko luke. Diskurso berriei begira, inspirazio iturri bat izan daiteke. Niretzako badira hiztun berriak, eta ni beti esaten dut, niri adibidez Portugaleteko ikasleak asko gustatzen zaizkit. Barakaldokoa. Asko kostatzen zaie euskeraz egitea, baina ere saiatzen dira zurekin euskeraz egiten, ez? Eta, niri asko gustatzen zaizkit. Ondarrukoak ere bai, ez? Baina jabetzea daukaguna aniztasun hortaz, zen aniztasuna da, eta ederra da. Eta ederra da, esatizu, niretzako Portugaleteko horren euskera da ederra, bere saiakera, eta hori ederra da. Eta bestea, eta itano erabiltzen duena, edo hori da, bueno, Kikek egin du historia, ez? Hori da lortu duguna, hamarkada hauetan.
Eta bueno, bilatu behar dugu, ala nola modua, denok toki bat edukitzeko, iruditzen zain niri, justuena hori litzateke, da justizia, ez dakit nola esan. Denok eduki beharko lukete toki bat, eta aitortu, bakoitzak egin duena eta lortu duena. Ados. Eta, orain ja pixka dirikiko dugu gaia, zabaltxeago hartuta, eta hemen diskursoei buruz hitz egiten ari gea, eta mahai gainean jarri nahiko nuke, azken urtetan diskurso hegemonikoak astindu eta politikoki indar handia hartu duen mugimendutako bat, feminismoa izan dela, ez? Eta inkluso askorentzat euskalgintzari bidea markatzen dio gauza askotan eta gogoeta eta literatura gerozta gehiago badago bide hortan, ez? Gai izan dalako feminismoa ipurdibistan jartzeko dauden botere harremanak eta dauden praktika zapaltzaileak eta barrez. Eta orduan, galdetu nahiko nizueke, ea bakoitzak aipatzerik badakazuen, zuei etortzen zaizuen, feminismoak mahai gainean jarri ditun ideietakoren bat, euskalgintzarentzat balio digutena. Eta horixe, hola jungitezke. Hasi izu, miren. Bueno, puntu erantzuna. Asko aipatu litezke, berezikin ikuste antropologia feministak ekarri dituela bai kontzeptuak eta bai egiteko moduak aplikagarria direnak hizkuntza gatazka egoeragatik, baina utziko dizkizut horri buruzko gehienak. Nik bat ekartzeatik, uste dut identitate performatiboarena dela interesgarria denetako bat. Alegia, kategoria esentzialetatik abiatu partez, egiten duguna gara, eta Lorea Agirrek eta Idurri Askizabelek eta zabaldu dutene ideia hori. Pixka bat egin zuzen ere, emakumea egiten da, bertsolaria ere bai, eta hiztuna ere bai, eta ibilbide bat da, eta transitatu dezakegu kategoria batetik bestera. Eta hori batez ere ez delako esentziala, ze lehenago ez dugu esan egin garbi behar da, baina hiztun zahar eta hiztun berri kontzeptuak adibidez esentzialak dira, ezin da aldatu, zu hiztun zaharra zara betirako edo hiztun berria betirako. Eta hori ezakitzen bateraino den interesgarri olako kategoriekin mugitzea. Orduan, identitate performatiboaren ideia trasladatzea gure hitz egiteko moduetara, gure kategorietara eta gure bizitzeko moduetara uste dut interesgarria litzatekela. Bai, niretzako kontzeptu asko daude, ez? Bat niri oso sugerente egiten zaidana desboteretzea da, iruditzen desboteretze linguistiko bat ere badagoela, lotzen dela horrekin, azken batean gure hizkuntza gutxituak indartuko balin badira eta boteretuko balin badira, beste batzuk desboteretu egin behar dute, eta hori esango nuke gainera desboteretzea maila orokorrean, baina gero desboteretzeak baditu oso ondorio individualak, ez? Bileretako parte hartzeen inguruan askotan aipatu izan ditugunak, ez? Gizonezkoak badugu tendentzia gehiago izateko eta altuago izateko. Baina hori hizkuntzei buruz ere itzen esan liteke, eta orduan badago, nik uste hor rekorrido handia izan dezakeen kontzeptu bat. Zaintza erdigunean jartzeak gauza asko ekartzen ditu. Baita euskalgintzara begira, baita militatzeko moduari begira. Eta iruditzen zait, euskalgintzan militatzeko moduaren inguruan refleksio handiak egiten ari garela momentu honetan, egituratzeko moduan, eta zaintzak horrek ere eragin handia duela, eta gero zaintza linguistikoaren kontzeptua ere hon liteke. Eta horre ere, nik uste badagoela beste hildo bat oso interesantea. Oso interesantea iruditzen zait, feminismoaren antolaketaren inguruan dagoen analizia ere. Azkenean, oso praktika anitzetako mugimendu bat, ez? Eta nik uste euskalgintza eta inkluso topagunea bera ere, badala oso praktika anitzetako mugimendu bat, edo, eta gero, bada, nik uste feminismoak baduela, eta hor, hankamotz ikusten dut oraindik ere euskalgintza, segurazki, eta da, problematika orokorra, norberaren problematika personalarekin lotzeko kapazitatea, ez? Orduan, ez da bakarrik, esango nuke, makroestrukturetatik datoren zeozer, baizik eta nire eguneroko bizitzan,
nik jasaten ditudan zapalkuntza horiek nola lotzen diren zapalkuntza gero orokor batekin, ez? Eta behar bada, esate baterako hori, iruditzen zait askotan euskararen inguruan hitz egin dugula hizkuntzez, baina ez dugu hitz egin nire hizkuntza egoeraz, honek sortzen dizkidan barne gatazkak, eta esango nuke kasu hortan, bai, euskaldunon ikuspegitik, baina baita inkluso erdaldunen ikuspegitik nola bizi dugu hau, norberak, gatazka hau nola bizi du norberak, ez? Eta, bueno, holako kontuak. Zaila da, aukeratzea bat, edo ez dakit, batzutan ere gainera esango nuke ni, bueno, ez dela iguala hainbeste edo nire kasuan, kontzeptu bat lotuta dagoena feminismoarekin, baiz igual da kontzeptu bat feminismoak hartu duena eta aplikatu duena. Bueno, adibidez lehen aipatu dut praktika komunitatearen kontzeptua niretzako oso importantea dana, berez ez da sortzen feminismoan, baina gero datoz ikerlari feminista batzuk eta hartzen dute eta aplikatzen dute hizkuntzaren ikerketan, eta nola egiten duten, bueno, ni nahiko ados nago Mirenekin ikuste dute identitate performatiboarena oso idei potentea dela. Nik esango nuke dago artikulu bat Txillardegiren inguruan Jaki Urlak idatzitakoa bat aldizkarian, eta berak aipatzen du. Txillardegi zentzu horretan nahiko izan daiteke gure Butler. Bera idei hori zeukan. Nola baitez, bueno, nahi dezuna, baina egin, bai. Ja, Txillardegiren pentsamenduan bazegoen, idei hori, gertatzen da, Jakik esaten duenaren arabera, eta ni gomendatzen dizuet artikulu hori, nola baita hori, ez zuen bere momentuan oi hartzunik eduki, gizartean. Eta interesgarria da ere, pentsatzea, zergatik ez zuen eduki oi hartzuna, ez? Orduan, gu izan genuen ere, Butler bat, ez? Eta ez genuen, momentuan ez genuen. Gero niri, momentu honetan, ez dakit, ez binarioarekin zerikusia dakan guztia. Zen hori da gure realidadea, dikotomiekin ez goazela, gainera dikotomiek ez dute bat egiten errealidadearekin, lehen aipatu dugunarekin, ditugu 1000 hiztun, bakoitza bere modukoa, bere jatorria, inkluso zein da gaur egun hiztun berria, zein da hiztun zaharra, gero eta gutxiago geratzen dira, bi muturrekoak, hiztun berria, hiztun zaharra, ni hiztun berria naiz eta nire seme-alaba zer dira? Zen, aita hiztun zaharra da, euskaldun zaharra da, ni euskaldun berria, hiztun berria, eta nire seme-alaba zer dira? Eta nire seme-alaba galdetzen dira, eta ama, zu noiz arte izango zea, euskaldun berria. Zaurazki arte. Eta urrengo belaunaldia ze izango da, porque beraien amona zan euskaldun berria. Zenet, hain da aniztasuna, ni ez binario bezala definitzen den nire burua. Ez dut egon nahi, edo hemen edoan. Eta gainera iruditzen zaite, hor badagoela inspirazio bat, ez? Gaur egun genero aldetikan, sexualitatearen aldetikan nola definitzen ari dira identitateak, eta hor gertatu den estanda hori gertatu da hemen hizkuntzarekin. Baina ez gea gai izan, hori oraingoz, benetan ulertzeko, lantzeko, teorizatzeko, izendatzeko, zen batzutan, behar ditugu izenak izendatzeko egoerak, eta oraindik hor gaude, ez? Jaki Urla idatzi zuen Txillardegiaren inguruan, pena da ez naiz gogoratzen zenbakian, baina... Nahi badezu gero, komentatu bagerakoei, eta bagerakoek jar dezatela sare sozialetan edo denalakoan, eta eskuratuko dezute. Bat aldizkarian badago bilatzailea, eta nahiko errestopatuko dezu, zen Jaki Urlak ere ez ditu idatzea hainbeste artikulu bat aldizkarirako. Orduan gutxi egongo dira, eta egon zenbaki bat Txillardegiren omenez, eta hori da artikulua. Ados. Galdera bat, atzo lankide batzuekin hizketan. Feminismoak borrokatzen duen patriarkatua, zein da euskalgintzarentzat? Diglosia da? Edo ez dakit, galdetzen dut, bueltak ematen igolik inalako atzo, zein da egiturazko zapalkuntza hori suposatzen duen eraikuntza ideologiko
hori. Ez zaizu iruditzen euskalgintzako diskursoetan gutxi hitz egiten degula horri buruz, hau esaten dut, jakinda gutxi xamar hitz egiten degula, orduan gaia potolo xamarra dela, beraz, nahi behazute hasi horrela, eta elkar osatzen jun ideiak, eta ea ze iruditzen zaizuen, galderatik botatzet. Bai, bueno, lehenengo erantzuna humoretik, baina ez erabat humoretik, feminismoak borrokatzen duen patriarkatua euskalgintzarako, patriarkatua da. Ze patriarkatuak ere eragiten du euskalgintzan, eta hori ikusi da gaurkoan, ze teoriko dauzkagun, ze praktika dauzkagun, nola hitz egiten dugun. Bueno, hori esan da, eta grazia gutxiko txiste bezala, ustute paralelismoa ginezkero diglosia bera behar bat ez dela, igual ideologia bezala jarrita, hizkuntza nagusitasuna, edo supremazia ditu nahi bazaio, edo imperialismoa. Karo, kontua da forma oso desberdinak hartu ditzakela, maila mikroan, makroan, eta ez dakit, adibidez Frantzian, frankofoniaren ideologia oso zehaztuta eta ikertuta dago, hemen ez dakitzen bateraino dago hori ikertuta gaztelaniaren kasuan, nik ez dut ezagutzen, edo inglesaren kasuan ere desberdina da. Daude konstrukto ideologiko oso desberdinak, funtzionatzen dutenak, gauza batzutan berdin, eta beste batzutan desberdin. Egia esan ez daukat askoz gehiago esateko honen inguruan. Hildo beretik, nik uste hor badaula, baditugu kontzeptu batzuk, hizkuntza menpekotasuna, hizkuntza ordezkatzaileak, esango nuke hor elebakartasun erasokorra izan daiteke, kontzeptu horiek ditugu, ez? Nik uste horietaz idatzi eta hitzein dela daizente, nik uste hor esaten, arazilean teoriatik jaso genuen hori, batez ere, minorizazio prozesuak eta bat, eta txepetxen teorian ere oso argi dago, hori ez, hizkuntzaren funtzioak banatzen direnean, hizkuntza batek berari ez dagozkion funtzioak okupatzen balin baditu, ari da beste hizkuntza desplazatzen, hortik hizkuntza ekologiaren teoria, hizkuntza txikiak okupatu ditzakeen espazioak ez ditzala okupatu hizkuntza handiak, eta, marko orokor bezala, ez? Eta, claro, hortaz hitz egiten hasten garenean, datozkio munduko hizkuntza erraldoiak, ez? Inglesa, espainola, frantsesa, eta hor, sartzen gara kontraesan handi xamar batian denak. Eta nigandik hasita, gure seme-alabak inglesa ikastera bialdu ditu. Gure hezkuntza sistemak inglesa jartzen du. Orduan, justu hizkuntza zapalkuntzaren elementori gorena momentu honetan inglesa bada, zertan ari gara gu hori elikatzen, zein da, baina alternatibarik balda, eta hori daukagu zein dia hizkuntza lokalak, hizkuntza nazioarteko harremanetarako, eta orduan konplikatzen zaigu analisi eskema, ez? Joan den hilabetean, Aitor Aranak atera du esperantoari buruzko nazioarteko hizkuntzak eta esperantoa berriz, eta irakurtzen dezu, eta ez du marabila da. Baina posible da, erreala da, orduan hau espada, eta hortze, analisian horreztez ezekit komplikatzen. Garbi daukaguna da gertukoa. Gertukoa garbixiago daukagula. Gertukoa ere komplikatu zaigu. Zeia sistema binarioa bukatu da. Eta orduan, askotan komentatzen dut, gure diskurso otxenteruan, nola baita esateko, elebakartasuna, elebitasuna zen, kontrastean erabiltzen genituen kontzeptu, baina de repente konturatu gehaneako, hemen ja ez dago elebidunik. Ez dago elebakarrik, baina ez dago elebidunik. Eta mundu guztiak gutxienez 3 dakizki, 4 dakizki, eta orduan, analizia komplikatzen da. Nahiko galdera zaila da. Igual behar dugu beste larun batean geratu berriz. Ez dakit. Nik ikusten detena, hemen galderan, gu igual antropologia feministan patriarkatua erabiltzen dugu, baina asko erabiltzen dugu genero sistema. Niretzako nahiko kontzeptu argigarria da. Eta nik uste ja aspaldi aipatu nuela nunbait ere, ez beharko genukela alako zerbait, euskararen egoeraren irakurketa
egiteko. Diglosia geratzen zait apur bat motz kontzeptu bezala, niri pertsonalki, ez? Iruditzen zait ere, orain arte egin diren horren inguruan gogoetak egin dira eta kik aipatu ditu, kontzeptuak eta batzuk erabili dira, baina nire gustorako dena geratzen dira pixka motz. Motz egiten direlako hausnarketak hizkuntzatik hizkuntzarako, eta hor galtzen dira dimensio asko. Bueno, dimensio, esan dut, hor gurutzak eta gutxi egin dira orain arte. Hemen hizkuntzari buruz, euskarari buruz hitz egin dugu, baina klaseari buruz ez dugu hitz egin, eta ze nolako, ze gertatzen da, ez? Hizkuntza klasean hasten direnean, eta hori adibidez feminismoan gaur egun hori kontzeptu bat ez dugu aipatu, ez? Intersekzionalitatearena hor dago, eta hori interesgarria da, hizkuntzaren eremura ere ekartzeko, ez? Eta hori da beste oraindik konplexuagoa, ez? Orduan, nik uste dut oraindik hori aztertu gabe daukagula eta eraiki gabe interpretazio konplexu hori. Baina nik uste dut gai izan beharko ginakela pixka bat salto egiteko, hizkuntzatik bakarrik atera, ez? Eta, bueno, adibidez, feminismoan nik uste dut genero sistema ematen digu ikuspegi oso orokorra, ez? Eta hor elementu asko daude edo ia denak, ez? Eta beti irudikatzen dugu mekano moduko bat eta nola enkajatzen dira pieza desberdinak. Eta nik uste dut hori oraindik ez dugu egin hemen, ez? Hizkuntzatik eta hizkuntzarako egin dugu azalpena, baina bestelako aldagaiak ez gea gai izan txertatzeko, nire ustez, interpretazio horietan. Ados. Eta galdera bat, Jone Miren zuretzat eta Mirenentzat, nola ikusten dezute martxoaren 8 eta abenduaren 3, euskararen eguna eta emakumearen nazioarteko, emakume langilearen nazioarteko eguna, den arteko aldea. Nola bizi dezute? Hori, ze alde ikusten dituzu edo ze elemento ikusten dezute, batetik besterako interesgarriak liratekenak, martxan jartzeko, praktikara eramateko. Eta kike gero zuretzat gizon bezala ere hori, Bueno, diferentzia nabarmena galdera irakurrita da, ni martxoak 8an manifara joaten naizela, pozik, indarrez, gogoz, nire kideekin juntatzeko ilusioarekin, eta orain arte parranda baten esperantzan ere bai. Eta abenduan 3, ez dakit nuen pasan nuen azkenekoa, eta hurrengotan Kanarietara joteko asmoa daukat uzten badiate. Alegia, hori da benetan autokritika egin da nire egitazko erantzuna. Hori esan da, eta autokritikatik haratago, uste diferentzia nabarmenak badaudela. Ez dakit, uste feminismoaren mugimenduak lortu duela alde batetik, aldarrikapen horiek, kikek esaten zuen bezala, norbere bizipenekin konektatzea eta zeharkatzen gaituztela sentitzea, eta aldiz, iruditzen zait, euskalgintzaren gaur egungo diskurtsoak edo iristen zaizkigun horiek, zailago egiten zaigula gorputzean sentitzea, identifikatzea, eta naiz eta ados egon ideologikoki ez gaituztela hainbeste mugitzen. Behar bada diskurtsoen kontua da, edo behar bada, bueno, ez soilik diskurtsoa, baizik eta praktikan behar bada ez gara gai identifikatzeko zenbateraino garen zapalduak euskaraz bizi nahi dugunok. Orduan iruditzen zaitu hor badagoela aldea. Eta bestetik, eta igual friboloagoa da, baina, eta bueno, martxoan 8 nola antolatzen den ere ikusi behar da, eta hori muskuloa falta da, eta, bueno, diskurtso horiek badakizkigu, baina aldi berean nor dabil hor, nor ikusten dut, mugimendu horretan, zenbateraino identifikatu naiteke ni pertsona horiekin, nire kasuan, euskalgintzan ikusten dudanarekiko baino gehiago identifikatzen naiz. Hor, ez da nola esan, hurbilagokoak sentitzen ditut nik, eta suposatzen dut ni bezala beste asko. Orduan, hori gurpilzoro bat da, ez? Nor dabil euskalgintzan, nor identifikatzen dugu euskalgintzako bezala, ze iruditeria dugu euskalgintzaren inguruan, instituzionalizatua ez instituzionalizatua, uste dut horre gauza asko daudela. Osa, ez dut ezer esan, baina nire bizipena bintzate hori da. Bai, ez dakit, nik uste dut konparatzeko ere, konparatu behar da, bueno, feminismoak egindako ibilbidea,
eta igual euskalgintzak egindakoa, ez? Orduan, bueno, euskalgintza bakarrik ez, euskararen unibertsoa esan dezagun, eta hor denak sartu, ez? Orduan nik uste dute, segurazki klabe batzuko hor daudela, baina nik ere argi daukat, bueno, batzutan ere ikuspegi historikoa laguntzen du, ez? Eta orain dela urte batzuk ere martxoak 8 pasatzen ziren Ipena Gloria. Zen ere, bueno, urte batzuk ditugunok hori ere ikusi dugu. Bai, eta ni hartu nun parte lehenengo aldiz Lilatonen, pues ez dakit 86an edo, eta atera ginean, zenbat lagun? 80? Ez dakit 80 aterako ginean, 100, eta pentsa orain. Esan nahi dut, bueno, eta feminismoak izan ditu bere gora berak, ez? Eta hemen ere, eta euskararen unibertsoan berdin, ez? Bueno, egunkarikoa gertatu zanean, jendea atera zan kalera. Esan nahi dut, ikuspegi historiko hori nik uste dut importantea dela, eta ikuspegi, eta ibilbide historiko horretan gako batzu daudela, eta horietako batzuk Mirenek aipatu ditu, ez? Eta bere ikuspegia oso interesgarria da, beste belaunaldi batekoa da. Nik esango nuke, adibidez feminismoan, alde batetik garatu dira azkenengo urtetan, bueno, 4 zutabe nagusiak, ez? 4 zutabe baitare euskararen unibertsoan daudenak, alde batetik gizarte mugimendua, feminismo kalean, bueno, junda bere bidea egiten, feminismo akademikoa garatu da, hori nire ustez ez da gertatu inolaz ere euskararen unibertso horretan. Erakundeek ere, bueno, emakunde gustatu ala ez hor dago, bere lan egin du, eta emakunde bezala beste erakunde, berdintasun zerbitzuak, aldundian, hor, eta gero enpresak ere, ez? Bueno, 4 zutabe horiek euskararen unibertsoan ere badaude, baina nik esango nuke feminismoan garatu dira, eta garatu dira modu bereze batean. Elkar harremanetan, baina elkar, bueno, bakoitza bere tokitik, nolabait, eta hor, bueno, nik uste dute hori interesgarria izan da, eta gero belaunaldi berriak. Nik ikusten dut unibertsitatean, hasi nintzen orain dela 15 urte, orain dela 15 urte, etortzen zirenak lehenengo maila, oso gutxi zekiten generoa, feminismoa, gaur egun datozenak 18 urtekin dakiteni baino gehiago. Bueno, eta bueno, konektatzen du ere Mirenek esaten duenarekin. Ez que tema hau, klaro, esan ere, emakumeok bizitzen duguna, bizi izan duguna, eta hori, klaro, esan ere, hor ere nik uste dut gauza interesgarriak gertatu dira feminismoan, eta jakin izan dute dugu edo, bueno, pizkat toki bat uzten belaunaldi berriei. Eta euskararen unibertsoan, pues, nik uste du gazteak, ez dakit, baina esan duguna, ez? Adibidez, 80. hamarkadan, euskara kalean oso presente zegoen, musikaren bitartez batez ere, ni hori bizitu nuen, gaztetxetan, eta hor euskararen, bazegoen hor, eta nik adibidez konektatu nuen horrekin. Eta gaur egun gazte konektatzen dute euskararekin, esan dugu, batez ere eskolan. Bueno, nik konektatu nuen mundu horrekin. Gaztetxetan, kortatu, ertzainak, negu gorriak, hor bazegoen gazteentzat zerbait erakargarria zana. Eta, adibidez, beti bentsatzen dut, ze suerte ni bizitu nuela, zen hor gantzatu nintzen ni. Gaur egungo gazteeko zailagoa dute, benetan bizipen horietatik konektatzeko gazte bezala, ostras, ni hemen egon nahi dut, ni horren parte esan nahi dut. Yo no me quiero perder esto. Hori adibidez nire kasua da. Baina? Bueno, eta ni igual, honekin lotuta eta iruditzeze badaudela, badago beste dimensio bat, aparte historikoan, ikusten egun bakoitzaren historia ere oso diferentea dela, martxoaren 8 mundu mailakoa da, eta abenduaren 3 justu hemengoa, ez? Horrek ere badu. Eta gero, baina honekin lotuta, teruitzezet importantea, gero bada, emakume bezala egunero sentitzen duen zapalkuntza, oso agerikoa,
eta gazte euskaldun batek, euskaldun bezala gehiago sentitu dezake, Mirenek esate zuen, eta kulpa sentimentua. Osea, nik zeinen kontra egin behar dut, nik ez badet euskaraz egiten. Eta orduan, hor badago kontraesan bat oso puñaterua. Eta da, nola errexagoa zitzaigun guri gauzak oztopoak oso agerikoak zirenian, oztopo horien kontra egitea, baina oso zaila da, printzipioz oztoporik sentitzen ez duen persona batek, esaten nik egin dezaket, eta ez dut egiten. Ni nora nijoa kalea. Txiki bat, eta are gehiago nire ustez, feminismoaren diskursoak genero sistemaren zapalkuntza jasaten duten gorputzentzako askabide bat eskaintzen du. Ematen dizu diskurso horrek, hobeto bizi ahal izatearen esperantza bat argia. Ez dizu ematen bete beharrik, ez duzu esaten, orain feminista naizelako, orduan utzi behar diot depilatzeari, utzi behar diot heteroa izateari, ez, zaren bezalako izan zaitezke, baino denok. Eta zentzu hortan, euskalgintzaren diskursoa behar bat ez du asmatu askatzaile bezala bizitzen, zuk esaten zenuen gauza asko batik, baina behar bat ez du hola bizi. Bai, behar bada horren astapena, Euskaraldiak bai eskaini du gutxienez, palanka bat, zure egoera hori, buelta bat emateko, hori bai. Eta iruditzen zait alde horretatik berrikuntza hortik datorrela eta indarra ere hor dagoela, ez? Kontestu hortan ez da, bueno, honek eskaintzen dit palanka bat. Eta horrek bide bat erakusten duela, ez? Eta, bueno, nik bialin izkizuen pilat galdera, ikusten nahi naiz oso interesgarri dagoela, baina ez digula denbora emango, beraz pixka eta eskartxeo jongo naiz. Eta ja, feminismoaren kapituloa pixka amaitze aldera edo. Feminismoan iruditzen zait oso garbi dagoela zein den sujetua. Ez? Zein den bataila hori borrokatuko duen sujetua. Eta euskalgintzan zein litzateke sujetua? Zein da sujetua? Zein da hizkuntza zapalkuntza edo horren aurka egin behar duen edo egitera deitua dagoen edo bere patua hori den edo... Hau da, esaminerako, sujetua zein den definitu behar bali badugu, mugimenduaren helburua zein den definitu beharko nuke, eta Kikek ondo esplikatu den bezala, asko aldatu da, eta definitu liteke modu desberdinetara. Nik simple ebazteatik ekuazioa, ekuazio simple bat egin dion nire buruari, eta da, euskalgintzaren helburua balin bada, euskaraz bizi ahal izatea eroso egingo duen gizarte bat, euskaraz bizi ahal izatearen aldeko mugimendu bat baldin bada, sujeto izango dira euskaraz bizi nahi duten guzti horiek. Eta gero dago, bigarren mailako sujeto bat edo aliatu bat edo dena delako bat, eta da, besteak euskaraz bizi daitezen nahi duen hori ere, nahiz eta berak igual ikasiko ez duen edo parte hartuko ez duen horretan. Zentzu horretan, iruditzen zait, bereziki arreta jarri beharko genukela, honek, esatuzu, printzipioz definizio honek ez du ezer aldatzen. Ja, baina, adibidez, sartzen ditu behar bada gazteak gehiago, edo sartu ditzake baita ere, migrazio prozesutan dauden pertsonak, sartu ditzake pertsona asko, euskaraz ez dakitenak ere sartzen ditu honek sujeto bezala. Eta uste dut, potentzialki, bai pentsatzen dugula hortan, baina gero estrategiara eta are gehiago taktikara sartzen garenean, gelditzen garela muinarekin eta berriz ere txepetxen AB eta jatorrizko hiztun horien idearekin. Bai, bide beretik, Nik uste dut horre Carmen Juñetek guantxe idatzi du azkenengo liburua El futur de cada dependetu edo, eta hor badago idea ban oso sugerenta eta guztiz bat natorren, zebetik gur sujeto bezala, euskaltzaleak, zentzurik zabalenean, eta hor erdaldunak ere sartzen dira. Azken batean, lortu duguna ezingo genuke ulertu, guraso erdaldun askok eta askok egin duena alegina egin izpalute. Orduan badago hor, nik uste hor sujetoa nukleo bezala euskaltzaleak jarba genitzake ere, berak jartzen zuen, katalana ez da salbatuko, katalan hiztunei esker bakarrik.
ezinbestean behar dugu erdaldunen implikazioa eta erdaldunen konplizitatea eta etorri berriak ere gurdi honetara sartzea, ez? Orduan, oso gauza bada motorea non egon daiteken, eta motorea euskalgintza antolatuan egongo da, baina gero ja sujeto horiaren nik uste modu zabalagoan irudikatzen hasi behar dugula, ez? Eta hori pixat txepetzen tipologiekin, A, B, B, A zeon, baina gero bazeon B, gero bazeon A, gero bazeon zero positibo, gero zeon neutroa, eta gero zeuden extraterrestreak, ez? Bueno, extraterrestreak utzi, baina beste guztiak behar ditugu. Bai, ni ez dakate zerula berri esateko, ados nago Mirenek eta Kikek esan du. Niretzako hiztuna egon behar du erdigunean eta bai, bere potentzialidade guztiekin. Eta intzartuko naiz, ja pixkatari honetatikan, Euskaraldira, ez? Berehala hasiko da Euskaraldia, Kikezu buru belarri zabiltza prestaketan. Nenizun galdetu, ze moduz iritsiko gehan bigarren ediziontara, zein dian nola titular nagusi batzuk, pandemia betean iristen geha, nola bizi dezu? Bueno, niretzako titular bat eta importantea egingo dela, hasteko, ez? Momentu batian zalantzak ere izan genituelako denok. Eta, bueno, zorionez, eta kasu hortan adostasun osoz, esan zen, nola edo ala, baina egin behar dugu. Bestela ikusten genuelako, genekin ja korrika arriskoan egon zitekela, pandemiak esaten jontxo, egoera honetan, korrika, ja hori apirilean, eta korrika erortzen bada, eta euskaraldia erortzen bada, euskara desagertzen da, agenda soziopolitiko komunikatibotik, baina jakintzazu noiz arte, ez? Eta orduan, aurrera egiteko eta lehentasuna emateko erabaki hartu zen, eta nik uste dut erabaki egokia izan zela alde horretatik, lehenengo notizia da egingo dela. Bigarren notizi ona nik uste da, guain dela 2 urte, egin zen baino udalerri gehiagotan egingo dela. Pandemia egon arren, oso kerespanao, igual hemen baten ni baino beto dakizki kopuruak, baina 384 herri ziren orain dela 2 urte, eta esan, Magi, ondo bali manoi, 421, uste izango direla aurten. Mapa azaldu da, mapa bat hola arroxaz pintatuta zentzuien, eta hor ikusten da xuberoa, pixkate xuberoan egia da guen dela 2 urte baino gutxiago, izango dira, hor barruko kontuak dira, eta gero Nafarroako hegoaldea pixkatez, baina bestela zabaldu da. Euskal Herriaren mapa ikusten da, eta horiaren notizio ona da. Ez dugu askotan ikusten, egia da, herri honetan Euskal Herri osoa irudikatzen duten ekintzak dauzkagunak, korrika, bertsolari txapelketa, Euskaraldia orain, eta askoz gutxiago ez. Eta ez da kasualidad denak Euskararekin lotutakoak izatea. Eta gero daukaguna da, zailtasun handiarekin. Eta hori badakigu, pandemiak zer nolako zailtasun erantziak ekarri dituen, ez? Antolaketa aldetik, herri batzorde asko ahulduta erabat, fisikoki batzuk eta beste batzuk egoerarengatik, komunikazioa ikeragarri zaildu da, iparraldean etxetan daude, guzti horrek komplikatu du, ikeragarri, komplikatu du bereziki, ariguneen lanketa. Buruan geneukana hasiera batean, beste dimentsio bazan, beste ala ere egia da, 25.000 uste arigune sortu direla, horretatik batzuk dendak eta establezimendu ikitsita daude, baina askotan ingo da, egia askotan ingo dela, askotan ingo dela ere nahiko modu prekarioan. Batzuk etxetik lanean, orduan, esango genuke, ariketa egingo da, baina egingo da aldan baldintzetan, ez? Eta gero nik uste, izen ematearekin ere, ez dakitzen bat, ez dakit kopuruak esan behar dian edo ez, baina, 1.000ko langaia pasazen aspaldi edo, 5 pasei egun, ez dakit iritsiko garen aurreko urteetako kopuruetara, baina, kopuru oso importanteetan ere, bagabiltzela eta iritsiko gara, ez? Orduan, alde horretatik horiek, pixka makroan,
Horien ikustet, gauden egoeran egonda, nik ez beldur nintzen, ez ginala iritsiko puntu hortara ere. Eta gero ariketa egingo dugu, aldan bezala hori da bestea. Komplikatzen zaigu dena. Berez ariketa da, kalea, masibo, egon, eta gauden, mekagoen la letxe, gauden bezala, ez? Orduan aurtengoa, nik uste izango da, iritsiko gara, iritsi ahal izango dugun puntura, eta iruditzen zait iritsi garela nik espero ez nuen puntu batera, hori bai. Eta gero, balioko digu, kondizio txarrenetan ere, hizkuntza ohituren aldaketak nola egin daitezken ikusteko, ez? Beraz, kondizio hobetan, lagun izango. Bueno, eta hemen konfiantzaz gaudenez, saiatuko naiz gatz eta piper pixkat sartzen gaiari, ez? Euskaraldiarekin lotuta, eta helburua da, bueltak ematea buruari. Duela gutxi irakurri nion elkarrizketa batean, ez? Peio Jauregi, uste soziolinguista dela, edo, aditua hizkuntza gaiekin esperimentuak eta egiten, eta enpresetan, eta taldeetan, eta herrietan urteak daramatza horrekin, eta bera jotzen da Ahobizi eta Belarriprest figuren sortzaileetako bat bezala, eta oraintxe sarituko dute Gipuzkoako Aldundiak, eta berak elkarrizketetan nire ustez oso garbi hitz egiten du, eta hori estimatzekoa da, eta berak ematen dio garrantzia handia Belarriprest figurari, ez? Eta esango nuke, Ari Horri Tiraka, Euskaraldiaren antolatzaileek ere bai, Belarriprest figurari ematen diotela garrantzia handia. Nik, nire iritzi personala da, ni aldi berean ere ez dakit nun irakurri nun, antolatzaileak pixkat harrituta zeudela, askoz Ahobizi gehiago apuntatzen zielako Belarriprest baino, eta niri harritzen induen harritzeak horrekin, ez? Euskarari buruzko ariketa batean, azken finean, euskaltzaleak dira pauso bat aurrera ematen dutena errexena, ez? Bestea zailagoa da euskaraz ulertzen duena, edo hitz egiten ez duena, apuntatzea olako batean, eta orduan, ulertzen eta egin daitekela, baina normala iruditzen zait Ahobiziak askoz gehiago izatea, ez? Eta inkluso duela 2 urte, egoera hori zalako eta Belarriprestak nahi zirelako animatu, inkluso hizkuntza politikako sailburu ordea ere, Euskalduna bera, esan zuen publikoki, ni Belarriprest izango naiz, animatzeko Belarriprest gehiago, eta barrez. Eta nik horri bueltak ematen, ez? Eta ulertuta Euskaraldia edo Euskararen eguna, edo buelta hau izaten dela Euskararen aldeko borrokan dabilen jendearen, momento gorena bezala gehien biztaratzen dana, iruditzen zait, dala mugimendu feministak martxoaren 8an den inguruko lanketa, pisu oso handi bat jarriko balu bezala gizon feministetan, ez? Edo indarra handia ingo balitz ezala hori behar dagune feministak bizializateko, emakumeak bizializateko askeago, eta indarrazko jarriko balitz ezala hor, ez? Eta horixe niri iruditzen zait, esperimento soziolinguistiko bezala Euskaraldia oso potentea, lortzea inbeste milaka personas egotea prest olako movida batean sartzeko, hizkuntza ohiturak aldatzeko eta saiatzeko horrela egiteko, baina galdetu nahi nizuen, ea iruditzen zaizuen Euskararen aldeko borroka honek, eta bar, ez ote zelenoko galdera ere sujetuai buruz pixkat honekin lotuan egon, ez? Ea, zen jartzen dugun den borroka honetan erdigunean edo ez dan jartzen indar asko euskaltzalea ez den edo ez den figura horretan, badakit galdera oso potoloa dela, eta ja pasatzen dizuet hitza. Lehenengo eta behin Ahobizi gehiago egotea Belarriprest baino, nik irakurketa alternatibo bat ere proposatzen dute, ez da bakarrik euskararen alde sutsuki bizi diren horiek apuntatzen direla gehiago, beraz Ahobiziago direla beste baino, baizik eta behar bada ez dela erabat ulertu, eta hori aipatu izan da ere, Ahobizi Belarripresten arteko berezitasuna ez da zenbateraino zaren euskaldun edo euskararen aldeko, baizik eta zein den hartzen duzun konpromisoa.
eta zure pixukidea holandesa balin badat ez balin badaki euskaraz, ez dakit, edo ez balin bazaude prest, ez dakit, egoera horretan, ahobizi izateko, uste zintzotasun ariketa bat falta izan zaigula askori. Eta hortik, ahobizi txapa jartzea, eta gero behar bada belarri prest bezala funtzionatzea. Orduan, metaforan ustez ez da martxoak 8ko manifara gizonak ez datozela, baizik eta gizonak pankartan nahi dutela egon berriz ere. Alegia, kasu honetan gu ginateke, Baina, uste dut hor dagoela gaizki ulertu bat, belarri prest gehiago ez egotearena. Eta belarri prestetan fokoa jartzea desberdina da, esatea, feminismoaren paralelismoarekin lotuta, behar ditugu gizon aliatu jator feministak eta anariren kamisetak jazten duten horiek, ez gara hori esaten ari gara esaten behar ditugu gizonak bortxatuko ez gaituztenak. Horiek bai behar ditugu, esaten dut, biak, behar ditugu, baina. Eustut diferentea dela enfokea, eta eustut belarri prestetan zentzu hortan asmatzen dela, ez dela fokoa jartzen haietan, baizik eta esaten ari garela, utzi guri kalean ibiltzen, utzi guri etxera bueltatzen bildurri gabe, utzi guri euskaraz hitz egiten presio bat sentitu gabe edo sentitu gabe gu ari garenik presio bat jartzen inorengan. Metafora beste aldera jarrita dut nire ustez egokia da eta sujeto hori aktibatzeko nire ustez estrategikoa da oraintxe bertan. Bai, nik ere ala ikusten dut, iruditzen zaitor, ez dakit gaina konparaketa, igual ikusten dut parte hartu nahi duen gizonezkoak kasu hortan gehiago ikusten dut agian euskara ulertu ere egiten ez duen, baina oso aldekoa den eta irribizi txapak asmatu dituzte leku batzuetan, eta badolako jende bat, nahi den zeo zer, bai ez du txapa bat, berdin zain nolako, ez? Igual gehiago da hori, ez? Gero, daukau, euskaldunok bakio nolakoa gean, besteak ere ez dira indiferenteak, hemendik kanpo baino, hemen badago bi kritika egin izan ditugu guk, ez? Eta da, ez dezu egiten, nola egiten, etxea hau bizi. Eta bigarren kritika, hau bizi txapa dara eta momentu batean erdera zein du. Zer da, justu iruditzen zait, euskaratia progresibotasun hori markatu nahi izan duela bi figurekin goatzen naiz, hasierako bileretan figura gehiago sortzeko proposamenare ontzen, bi, mesedez, asko jota bi, ez? Eta bik, bai, adierazten dut progresibotasuna, ez? Mirenek esatezun bezala egia da, txapa bila da joan jendea apuntatzen, zezado, nik euskaraz bakit hau bizi. Hoi da, paralelismoa. Justu hausi nahi izan den ezagutza portaera hori ez da hausi. Nik uste badaukala irudiak hor zer ikusia, eta ez dakit hori ja konpondu daiteken edo ez, baina iruditzen zait belarri bat ikusten bali bada jendeak esaten du. Belarri ja ulertu, ahoa, hitz egin, pues ez da. Orduan esatea ez da hori da komplikatuagoa, horre komplikatu digula desente. Horregatik, nire naiz, esplikatzen danean zartan hau bizi, jende askok esaten du, glups, ostras, nik hau bizi eman dut, baina glups, hoi dana da? Igual nastu nahi, igual noizian behin horrela inbar dut. Hau bizi gehiago beharko genituzke, ariketan modu koherentean betetzekotan, eta nik uste hori ere importantea da. Hau progresio bada, eta hemen entrenamendua behar dugu. Lehenguan, papresarrak errepasatzen, eta atea zitzean, lehen itzabete euskeraz lehenengo kanpaina, Inaxio Agirrek bultzatu eta Tolosan martxan jarri genduna, 1985. Baina orduan zian, triptiko batzuk, buzoan atu zianak, ukatzen ez gaina nola emakume batek esan zion, nola esan zion, pero esto que es obligatorio. Esan zion, bueno. Hori, ja masiboki planteatu bitartean pasadia 35 urte. Guen ja baldintza sozialak dauzkagu, eta soziopolitikoak da repente, esateko jenderi, lehen itzabete euskeraz, elkarrizketa elebidunak, ja zigera, baina ez gaude dituta. Hori gu, hemendik kanpo, elkarrizketa elebiduna hemendik kanpo da, edukazio, txar, bestia, baina hori nola enliteko, hori da, ez daukagu gorputz hori, lehen hitza ere, zenbat kostatzen zaio zenbat jenderi, praktika berriak dira oso iraultzaileak dira herritar gehienentzat. Orduan, belarri prest figura nik uste da, azkenean, guk ezin diogu jendeari eskatu, lehenengo nian maratoi bat korritzeko. Entrenatu inbardu. Eta belarri prest figura da, ulertzen dunetik, hau bizi figura euneko beteko ez duenari, ematen zaion aukera zabal hori ez. Eta nik uste eta hau bizik ekartzen digula
ekarri diguia sekulako aukera, aurreko euskaraldiaren lorpenik handienetako bat izan zen, jendeak esatea, ostras, uste gabeko jende asko, aurpegi berriak, espero ez gendun jendea, horre hontzan inkorporazio bat, de hecho, hemen lenguan komentatu ziaten baten esaldia, parteide batena, eta oso potente eruditu zitzaidan, es la primera vez que me he sentido acogido, zatezun, ez? Jende asko esan du, lehenengo aldia da, euskal mundurako ate bat zabalik ikusi du nahiko modu irikian. Belarri prestek ematen digute, ariguneak osatzeko klabeetako bat. Eta leheno esatek duna, iztun berrien autentiko, osea, hori guztiak gainditzen azteko hor daukagu ate bat zabalik. Da, ne ustez da, ongietorri bat. Osea, da, ate bat zabalik, eta jende askorentzako lehen urrats hori emateko bidea, ez? Ze bestela geldituko ginateke oso, osea, ez dira kontrajarriak. Guain gaztealdia sortu eta oso potentea da. Eta horrelako gehiago ere beharko ditugu. Baina nik uste, esperientzia guzti horiek kombinatu behar ditugula. Luzatu iten naiz. Ez. Bueno, ni lehen aipatu dut, ni ez binarioan kokatzen naiz, orduan ez dakat oso argi, nire pertsona, oso iritzi pertsonala da, ni bi txapa ez dakit egingo nituzke. Ni pertsonalki sentitzen dut beharra, hau bat eta sudur bat batera. Baina, ni pertsonalki. Baina bai ikusi dut, hori nire iritzitik atera eta ikusi dut, bueno, batzuentzat funtzionatzen duela. Orainkik komentatzen nahi izana, batzuentzat belarri presena edo izan da, ostras, aukera bat, sentitzeko zerbaiten parte, bitxia da ere, hemen txapekiko daukagun dependentzia hori, baina batzu, behitu horrekin lortzen badira gauzak, oso ondo, ez? Nik uste zaila dela ulertzea, guretzako ez da erresa, ni aitortzen dut, ez da erresa, ulertzea zer da belarri bez, ez da hau bizi, orduan pentsatzen dut orokorrean ez dela erresa gero hori praktikara eramatea, baina, esperimentu bat da, bide bat da, nik esaten dute, nik ez nuke planteatuko, nik uste dut igual txapa batekin nahikoa izango zala, baina hori da nire iritzia. Baina, horrela egin da, eta ondo ikusten dut, eta gero ikusten da, batzuentzat importante izan dela. Orduan, horrek kriston balioa dauka. Orduan, ni hori, ni txapa bakarra egitekotan, txapa bakarra egingo nuke. Hasieran egia ereduan eta okerrez banago txapa bakarra zela esango nuke, ez? Bueno, beste gabe hor gelditzen da ideia. Eske gero, bi daudenean, beti dikotomia daudenean eta bi daudenean, beti joera, tendentzia, nahiko esango nuke humanoa dana da, pizka bat mailak sortzearena. Oso tentagarria da. Eta orduan belarri presana da bigarren mailakoa, hau bizi bazara zaude lehenengo mailan, Champions League. Orduan, eske oso tentagarria da, eske ez da gertatzen bakarrik hizkuntzarekin, gertatzen da, ez? Orduan, horregatik ni pizka bat dikotomien pizka bat kontra nago, eta fobia diet, eta ikusten ditut arrisku horiek, baina berriz azpimarratzen dut, bertan daudenak eta ekimenaren oso parte direnak, eta nik inguruan ere ikusi dut, batzuentzat balio izan du, orduan balio badu, oso ondo. Jone Miren, zuk gazteena aztertu dezula, ja ere demora amaitzen ari zaigolako, azken pare bat galdera galitzen zaizkit. Segitu duzu gaztealdiaren kontua sortu dutena behatzi gaztek, astebetez euskeraz biziko direla, Euskal Herri osokoak, zer iruditu zaizu edo? Oso ondo, bai. Bueno, jaso nuen pizkat informazioa eta nintzen saltzeatzen eta oso ondo iruditzen zait, primeran. Bai. Ikusiko dugu. Printzipioz ez dakat informazio askorik eta ez dakit zertan geratuko da, baina oso ondo bikain. Eta azken galdera bezala bakoitzarentzat eta denbora badegu ikusentzule emango diegu hitza. Nola diskursoez ari garenez,
oso potenteak dira ere euskararen aurka edo euskaldunon aurka ari direnen diskursoak, ez? Izan euskaldunak euskara inposatzen degula, edo kuadrilla handi batean batek ez badaki esatea errespetuagatik hitz egin euskeraz, eta bar, eta galdetu lehenozuk ere aipamen bat egin duzu, ez elikatu aurkarien diskursoak eta kontu zibili, eta galdetu nahi nintzun, nola ikusten dezuten arerioa, eta, bueno, horixe, nola ere definitu dezakegu euskalgintzaren helburu horien aurka ari den areri hori, edo bere makinaria potente hori duena, bueno, pixkat horrekin azken galdera bezala planteatzea izuet. Bai, bueno, izendapenarena ez dakit beharrezkoa den ere, baina diskurso aldetik esango nuke ikusten ditu dela gaizki, alegia, pobre. Haien euskararen kontrako eta inposizioaren diskurso hori jarrizkero argudiak eta bat ezkerreko zutabean errez bilatuko nuke horri buelta emateko diskursoa. Baldin eta premisa baldin bada justiziazko mundu bat nahi dugula denok. Zure premisa baldin bada denek hizkuntza bakarra hitz egitea komeni da eta kasualitatez nirea izatea da honena, orduan tablas litzateke, ez? Orduan, nola hori ez duen premisa hori inorke esplizitatuko, edo oso gutxik behintzat, uste dut daudela gaizki. Arrazoia daukagula, bai, falta zaiguna dela boterea, feminismoa bezala. Arrazoia badakigu daukagula. Kontua da, hori aplikatzeko eta hori ideia horiek zabaltzeko eta edatzeko eta falta zaizkigula tresnak. Baina diskurso aldetik, gaizki. Bai, nik uste, hor, igual beriztu daitekela, badaude batzuk, hor, badia aurreiritzi kolektiboak dianak, edo konstrukto kolektiboak dianak, eta, bueno, errespetuarena da bat. Hori, guk deno jaso da, ez errespetuz, ez? Bueno, Katalunian, Carme Juñetek ere aipatzen du, errespetuarena hor dago, inposizioarena da hor zabalduta dagoen diskursoa. Kuriosoa da ere, inposizioarekin, ni beti esaten dut, Arazilek bere garaia motazion esaldia, eta esan mortala zen. Eta esan, Renfe no impone los billetes, los facilita. Orduan, zu beharra daukasunean, inposizioa bukatzen da. Esate baterako, hemen, zuek zuzendu, baina nik uste irakaskuntzan, irakaslei euskara inposatzen zaien azkenengo aipamena izango zen Bertendonako irakasleak entzerratu zirenean Bilbon, baina hemen Gipuzkoan ez detuzte inori entzun diogunik Gipuzkoako irakaslei euskara inposatzen zaienik azken 10 urteetan. Behar da. Esango nuke, administrazioan Gipuzkoan euskara inposatzen denik ere azkenengo 3 urteetan baten bategola, baina praktikamente desagertu da, zeia behar da, behar bali mazu ez da inposatzen. Eta uste hor, daude joku batzuk landu behar ditugunak, eta landu behar ditugu, eta leno erdaldunei zuzendutako diskursoak daude, behar hori, iruditzen zait, eta igual hemen bageratik eta galtzaunditik esan genezake, gutxi landu dugu hori, gutxitan, gutxi egitan, ila inoz ez gera egon, euskararen inguruan lasa hitzeiten erdaldunekin. Ez dugu izegin. Eta esperientzia bat, eta honekin bukatzete, orain dela 3 urte, eskatu ziaten Osakidetzako, zentro guztietako erdi mailako arduradunei, hizkuntza lidergoari buruzko formazio saioak, 4 ordutako formazio saioak emateko. Gehienak erdaldunak, 25-etik 20 erdera zoan ziren. Ila guztietan, egontzan jende bat, esan zuna, joe, eskerrik asko, es la primera vez que hemos estado hablando tranquilos y con naturalidad sobre el euskera en Osakidetza. Hasta ahora era, hay que hacer esto, hay que hacer lo otro, tienes que aprender, pero no hemos hablado nunca. Eta benetan, somatu nuna zan kontra, badago sektore bat, kontra oso txikia da. Gero dagoena da, jende bat reticente. Jende bat daukana, bere historia eta jende bat lanpostuetako eskaerarekin oso kritikoa dena, berari eukitzen zaiolako. Baina prest dauna, bere seme alabek euskaraz ikas dezaten, eta prest dauna bea
agian berriako arpidetza edo argiako arpidetza egiteko. Orduan, hor dauzkagun matizazio bat, eta uste hor, lortu behar duguna, kenduta arerio horiek, ez dira inbeste, ea nola lortzen dugun beste guztiak gure aldeak hartzea, ez? Eta hori garbi ikusten da Nafarroan. Herena kontra, herena alde, herena erdian. Edo lortzen dugu hauek etortzia, edo ez dugu aurreatuko. Bai, bizka batek esaten zuenen lotik ez, gazteen artean ere batzutan entzuten da inposizioarena. Ez, klaro, eskolaren bitartez datorren guztia, uia guztia inposaketa da, eta euskera doa pakete berean. Orduan hor, ez dakit ez, orain dela gutxi ere irakurtzen duen artikulo bat, Eskoziari buruz, eta egileak hori esaten zuen, ez? Orain arte beti identifikatzen dugu hizkuntza erakutsi, nolabait korpusa, araua, gramatika, ez? Baina horrekin batera beste gauza batzuk ere landu behar dira, ez? Bestelako arauak, ez daudena lotuta gramatikarekin edo korpusarekin, ez? Eta nik uste dut hortan ere falta dira, Kikek esaten duena, espazioak, lehen nik komentatu dut, ez? Espazioak lasai hitz egiteko. Eta nik uste dut hor desmontatzen dira gauza asko, ez? Errezena da potolo bat ola botatzea eta hau eta beste, eta guazen hitz egitea, guazen ezagutzea, guazen bakoitzaren historia, eta horrela nik uste dut desmontatzen dira gauza asko. Eta, beste lur bat prestatzen da, beste zerbait lantzeko, nolabait esateko.